Lagoazetek Aztalan gaude, eta, bueno, a ver, konta egazu pizka bat hori zein dira puntu gorenak edo puntu garrantzitsuak, ba, iPad proiektu honek aurrera eramateko. Bueno, iPaden proiektua gehien bat kokatzen da beste gogoeta estrategiko zabal batean. Orain hiru lau urte hasi ginen plan estrategiko barriarekin, eta puntu bat zan metodologikoki aldatzeko nahi genuan euki edo egoan metodologia geletan, eta horretarako pentsatu genduan konektibismoa eta metodologia barrietan oinarrituta dispositibo digitalak aukera ematen duela hortik salto bat egiteko. Ez bakarrik dispositiboa, baizik eta dispositiboa ze hezkuntza motaren aldaketari zerbitzura nahi genuen. Eta horretan hasi ginen edapena egiten, ikasten, lehenengo urtean 11-12. Urtean bisitatu genituen hainbet ikastetxe estatu mailatik, Madrileti, Bartzelonatik eta hainbat lekutik, eta horretan oinarrituta bigarren urtean, 12-13. Urtean hasi ginen proiektu berrien edo berriztapen proiektuetan apoio modura iPada erabiltzen. Gehien bat aurrezkuntzan inteligentzia nitzen proiektuetan lagungarri bezala, primarian science asignaturari apoio modura, eta DBH-ean ba, proiektu linguistiko bateratuari lagungarri bezala. Hori pasan ikasturtean izanik eta ondo ebaluatuta izanik, aurten pentsatu genuen one-to-one urratza igortze. Hau da, laugarren mailatik hirugarren mailara, ba, ikasle bakoitzak izan alduen dispositibo pertsonalizatua, eta hortik oinarrituz ba, beste metodologi batzuk eta beste metodologiak inplikatu proiektuen bidez geletan. Eta horretarako, ba, bueno, ba, itorrek azaldu aldu, ba, nolako urratza jarraitu ditugu, bai formazio irakasle lengan, bai metodologia aldaketetan ere. Aitor, zein dira puntu edo ardatzak proiektu hau aurrera eramateko? Bueno, horrelako proiektu bat martxan jartzeko, kontuen eukin barritugu batez ere lau aspektu, lau ardatz. Lehenik eta behin da, ondo jakitea zertarakoan ditugun horrelako dispositibo elektronikoak gelan txertatzea, ezta? Orduan, ez dira portatilak, ez dira netbookak, dira tabletak. Eta tabletak ditu bere abantaiak eta bere desabantaiak ere bai. Orduan jakin behar dugu oso ondo zeintzuk diran bere abantaiak, pedagogikoki horrek aprobetxatzeko, metodologikoki ikasleei planteatzen dizkiegun aspektuak dispositibo horrek ahalik eta gehien aurrera eramateko, eta purtsu bat aldaketa metodologiko hori errezago gauzatu ahal izateko. Orduan lehenengo ardatza hori da, jakitea zertarako nahi ditugun dispositibo horrek txertatu, eta aldaketa metodologiko horretan zelan lagunduko dauzkun oso ondo osnartuta ukitza eta erabakitzea. Bigarren ardatz bat izango litzateke bueno, jakitea eta erabakita ukitzea zeintzuk diran audientzia bakoitzak, familiek, ikasleek, irakasleek alde zerretik ezagutu beharreko informazioa. Familiari informatu behar zaio, formatu behar zaio, ikaslei abisatu behar jake, eta irakaslei ere abisatu behar zaie eta formatu behar zaie. Ze azkenean, eurak dira proiektua aurrera garatuko dutenak, aldaketa metodologiko hori garatuko dutenak. Baina gurasoen parte hartzea ere ezinbestekoa da. Orduan, gurasoak ondo informaturik ukitzeko, web horri bat ukitzea ezinbestekoa da, praktikamente. Baina horrez gain, oso ondo jakin behar dugu gurasoak ere proiektu honetako ardatz klabe bat direla, eta beraz gurasoak ere formatu behar ditugula. Eta formatu behar ditugula ikastolak enfokatzen duen aldaketa metodologiko horretan apoio moduan erabili ahal izateko. Ze gurasoak ez baditugu aliatu moduan, ba, galtzen dugu hor punto fuerte bat. Eta zein da hirugarren ardatza? Bale, hirugarren ardatz bat izango litzateke ikaslei eduki horrek, ezagutza horrek zelan helaraziko dizkiegun erabakitzea. Eta hor, ba, argi eta garbi plataforma digitalak dira ezinbestekoak. Gure kasuan, Lagoazetek Aztalaren kasuan, ba, bueno, ba, bi plataforma dira erabiltzen ditugunak. Bat, Moodle plataforma, momentu honetan arte erabili izan duguna, eta aurten iPaden txertaketarekin, bueno, beste bigarren plataforma bat ere erabiltzen hasi gara, iTunes U plataforma. Eta orduan, bueno, ba, bakoitza erabiltzen dugu, ba, bere abantaiak ahalik eta gehien aprobetxatzeko ideiarekin. Eta, bueno, eta azkeneko eta laugarren ardatza? Laugarren ardatza formazioa da. Gurasoen formazioa, ikasleen formazioa eta irakasle taldearen formazioa.
Eta formazio hori joan behar da, oinarrizko informaziotik eta formazio garatu agora arte. Hor, logikamente, erabilerak asko errezten du, eta poliki-poliki formazio hori graduatu behar da, evoluzionatu behar da, eta hobetzen joan behar da, eta pura perfizatzen joan behar da. Baina formazioa izan behar da, laugarren ardatz hori zelantzarik gabe. Bueno, ba, eskerrik asko, zuen proiektu mamia azaltzeagatik, eta bueno, ba, aurrera jarraitu, eta ondo izan proiektu hauekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko.